Guk iparraldean ginituen dantza batzuk, mazurka. Ez da baita ezpada eskalifikoa, baina hainitzetan jutzen ginela. Eta hau sortu nuen hori omenaldi gisa. Eta beraz, nemeztiari esker gutxerako. Gure azkena, Ibaiona hori sortu zen Baionan. Ari ginen erriko bestendako jotzen eta
Gu trikilariak dutzen dugu usu goiz-goizian Baionako jendea idatzartzeko. Eta momentu median langileak hor dira eta tabernak botoilik gabe dira, beraz heldu dira berrizkak hartziat frigoak. Eta botoilak guzi horien ekartzeko bazuten tresna bat errotetan. Eta errotak egiten zen bat hori. Makur zen, makur edo kakor edo ez egin nola hartzen den hemen ez untsa ibiltzen. Eta hortik eta hasi ginen nota jabatzen. Eta hola bilbilketa sortu ginen eta ibiltzen ginen beraz karriketan. Beraz, mil esker deneri eta laster arte. Mila esker,